Bueno, bagoaz, selektibitateko ariketa honekin. Esaten du, herrialde jakin bateko emakumeen altuerak 163 zentimetroko batazbestekoa eta 7 zentimetroko desbideratze tipikoa dituen banaketa normal bati jarraitzen dio. Bale, orduan, emakumeen altuera izango litzateke aztertzen ari garen aldagaia, eta aldagai honek jarraitzen du banaketa normala, bere batazbestekoa da 163 eta bere desbideratze tipikoa da 7. Bueno, orduan, zer esan gure da honek? Begira, nik irudikatzen baldin badot aldagaiaren probabilitate banaketa, izango du kanpana itxura, ezta? Banaketa normala jarraitzen duelako. Kanpana honen erdian izango dugu batazbestekoa, beraz, 163. Bai? Eta zer izango litzateke desbiazio tipikoa? Begira, desbiazio tipikoak esaten digu zer dan normala eta zer ez. Balio du normaltasun tartea kalkulatzeko. Nik egiten baldin badot 163 gehi 7, hau da, 170, eta 163 ken 7, beraz, 156, bi balio hauen artean dauden emakumeak normalak kontsideratuko ditugu. Hau da, normala kontsideratuko dugu dela 156 eta 160 zentimetroren artean neurtzea. Eta orokorrean normaltasun tartearen barruan egoten da populazioaren 168. Bai? Orduan, zein izango litzateke desbiazio tipikoaren esanahia? Balio du, esango dugu balio duela normaltasun tartea kalkulatzeko. Atzinduko dugu hemen egin duguna, eta orain zentratuko gara buruketak eskatzen dituen kalkuluetan. Bai? Momentu bat, atzinduko dut. Bale, listo. Orduan bagoaz lehenengo galderarekin. A galdera. Zori, emakume bat aukeratzen baldin bada, ze probabilitate dago haren altuera 171 zentimetrotik gorakoa izateko? Orduan, eskatzen diguten probabilitatea da X 171 baino handiagoa izateren probabilitatea. Orduan, begira, ikusiko dugu grafiko baten bidez zein dan kalkulatu behar dugun probabilitatea. Esan dugu, hemen erdian jarriko dugula batazbestekoa, bai? Erdian 163 baldin badago, 171 gure balioa, egon beharko da, pixkat eskumarago, 171 hor dago. Eta X 171 baino handiagoa izateren probabilitatea, izango da hemen eskuman geratzen den probabilitate hau. Bai? Zelan kalkulatuko dugu hori? Begira, kalkuluak egiteko normal tipifikatura pasatu behar gara. Hau da, hemen daukagun balio hau tipifikatu behar dugu. Nik azken finean normal tipifikatuaren taula daukat bakarrik. Orduan, lehenengo eta behin tipifikatu egin behar dugu. Hau da, marraztuko dut hemen, banaketa normal tipifikatua. Normal tipifikatua danez, Z deitzen diogu. Eta hemen erdian, gure batazbestekoa orain izango da 0, bai? Ze banaketa normal tipifikatua da 0 bat motako banaketa normala. Orduan, nik aurkitzen baldin badot 171aren baliokidea hemen, orduan, balio honek bere eskuman utziko duen probabilitate hau eta hau bardinak izango dira. Bai? Orduan, egin behar dudan lehenengo gauza da, baliokidea aurkitu. Bai? Baliokide hau. Orduan, zelan egiten da hau? Tipifikazioaren formularen bidez. X ken mu, zati sigma izango da bilatzen ari garen balioa. Hau da, 171 ken 173 zati 7. Eta honek ematen du 1,143. Beraz, X handiago 171aren probabilitatea izango da Z 1,143 baino handiagoa izatearen probabilitatearen bardina. Bai? Zelan kalkulatzen dira, eskumaldean geratzen diren probabilitateak balio honek positiboak direnean, bat ken hau dana. Bai? Orduan izango litzateke, bat ken Z txikiago edo berdin 1,143. Bai? Eta, hau izango litzateke bat ken 0,87 eta honek ematen du 0,1271. Eta hurrengo galdera esaten du, eta ze probabilitate dago haren altuera 155 eta 171 zentimetroa bitartekoa izateko? Orduan, oraingoan galdetzen du, ze probabilitate dago X egoteko 155 eta 171 zentimetroen artean. Bai? Orduan, zer da egingo duguna? Berriro ere, bi balio hauek tipifikatuko ditugu. Bai? Orduan, Z berdin 155
ken 173 zati zazpi, eta honek ematen du minus 1,143, eta zeta berdin 171 ken 173 zati zazpi hori aurreko ariketan kalkulatuta genduan, ematen du 1,143. Hau da, guk orain kalkulatu behar dugun tartea da x aldagaia egoteko 155 eta 171 balioen artean. Hau da kalkulatu behar dugun probabilitatea. Orduan, egin duguna izan da honen baliokidea aurkitu hemen, eta ematen du, ikusten dozuen bezala, minus 1,143, eta 171aren baliokidea dala 1,143. Orduan, normal tipifikatuan kalkulatzen baldin badugu probabilitate hau, aldi berean kalkulatuta izango dugu hau ere bai, probabilitate berdinak direlako. Orduan, berridatziko dugu hau, baina normal tipifikatuaren aldagaiarekin izango litzateke minus 1,143 txikiago bardin, zeta txikiago bardin 1,143. Orduan, zelan kalkulatzen da, probabilitate hau. Hasierako bideoetara baldin bazoazte ikusiko dozue, horra salduta dago zelan kalkulatzen diren, eta zeintzuk direzen erabili daitezken formulak, bai? Hau izango litzateke, zeta txikiago edo berdin 1,143 gehi zeta txikiago edo berdin 1,143 ken bat, bai? Eta, honek ematen du 0,748. Bagoaz orain bigarren galdera erantzutera, bai? Baina bigarren galderarekin hasi baino lehenago, kontuan izan jarraitzen dugula aldagai berdinarekin. Hau da, gure aldagaia jarraitzen du izaten emakumeen altuera 163 zentimetroko batazbestekoarekin eta 7 zentimetroko desbiazioagaz, bai? Horregaitik irudikatu dut hemen x aldagaiaren probabilitate banaketa, eta, ikusten duzuen bezala, erdiko balioa jarraitzen du 163 izaten. Orduan, irakurriko dugu orain bigarren galdera. Mozorroak egiten dituen enpresa batek 4 neurri egin nahi ditu. Altueraren arabera. Neurri horietako bakoitza emakumeen 25% egokia izan dadin. Zein izango dira neurri batetik besterako aldaketa zehaztuko duten altuerak? Orduan, zer da egin dudana? Begira, kanpana honetan, suposatzen da aurkitzen direla emakumeen 100%. Orduan, egin dudana izan da, zatitu dut edo banatu dut, eta utzi dut zati bakoitzean 125, bai, emakumeen 125, bai, hau da, 0,25, bai, kasu honetan. Orduan, zer da egingo duguna? Aurkituko ditugu probabilitate hauek horrela tartekatzen dituzten balio hauek, bai? Baina balio hauek lehenengo eta behin kalkulatuko ditugu banaketa normal tipifikatuan. Banaketa normal tipifikatuan kalkulatuta ditugunean, egingo duguna izango da, euren baliokidea aurkitu gure banaketa normalean. Bai? Orduan, begira, hemen irudikatu dugu banaketa normal tipifikatua, erdiko balioa badakigu 0 izan behar duela, eta orduan gutxi gora bera banandu dugu probabilitate osoa atal hauetan. Atal bakoitzak dauka 125ko probabilitatea. Orduan, nondik hasiko gara? Hasiko gara balio honetatik, bai? Balio hori kalkulatuko dugu. Deituko diogu adibidez K. Zer dakigu K balioari buruz? K balioak usten du bere eskuman 125ko probabilitatea. Horrek esan nahi du bere eskerrean usten duen probabilitatea dela 175koa. Beraz, idatzi dezakegu Z, K edo K baino txikiagoa izatearen probabilitatea izango dela 0,75. Orduan, orainik taulara baldin banoa eta probabilitate hau bilatzen baldin badot, ikusiko dozue probabilitate hau justo hori ez dela agertzen. Probabilitate hau agertuko da, egongo da, agertzen diren bi balioen artean. Alde batetik agertzen da 0,7486 probabilitatea, eta probabilitate honeri dagokion balioa da 0,77, eta beste alde batetik agertzen da 0,75 probabilitatea. Eta probabilitate honeri dagokion balioa da 0,78. Orain irizpidea da, bilatzen ari garen probabilitatea bi hauen artean dagoenez, hauen tarteko balioa hartuko dugula. Eta hauen tarteko balioa kalkulatzeko egin dezakezue, hau gehi hau eta zati bi, edo bestela zuzenean txikiari
bost bat jarri hemen bukaeran eta listo. Beraz, kasu honetan izango litzateke 0,67. Orduan, badaukagu balio hau, 0,67. Bueno, orduan, honek ja uzten du alde honetan 125. Gero, non egongo litzateke beste 125 hau? 0 eta 0,675 balioen artean. Beraz, balio hau ja badago kalkulatuta, badakigu dela 0. Eta orain geratzen zaiguna da balio hau kalkulatzea. Bueno, balio hau kalkulatu dezakegu logikaren bidez, ze begira. Alde honetan, baldin badago 125ko probabilitatea eta honetan ere 125ko probabilitatea, 0tik ona dagoen distantzia eta hemendik ona dagoena gauza bera izan behar du. Beraz, hemen daukagun balioa izan beharko da honen berdina baino negatiboan. Beraz, hemen dugun balio izango da minus 0,675. Bale, orduan, baditugu ja, hemen eskatzen duen bezala, nondik esaten du, zein izango dira, neurri batetik besterako aldaketa zehaztuko duten altuerak. Bueno, balio hauek baditugu, baina ditugu banaketa normal tipifikatuarentzat. Egin behar duguna da orain, balio hauen baliokideak aurkitu gure banaketan, bai? X aldagaiaren banaketan. Orduan, egingo duguna, izango da, tipifikazioaren formula erabiliko dugu. Hau da, z berdin, x ken mu, zati sigma. Kontua da, orain ezagutzen dugun parametroa dela z, eta ebatzi beharko duguna izango dela x, bai? Orduan, hasiko gara lehenengo balio honekin. Orduan, jarriko dugu minus 0,675 berdin, x ken batazbestekoa 163, zati 7. Eta hemendik x ebasten baldin badugu, momentu bat, ematen du 158, hemendik daukat kalkulatuta, 2,7. Bale, jarraitzen dugu orduan. Orduan, hau badago, momentu bat, jarriko dut hemen, 158, 2,7. Bale, gero, urrengo balioa izango litzateke 0, baina 0ren baliokidea gure banaketa normalean badugu kalkulatuta, da 163, bai? Bueno, eta gero, goikoa dela 0,675, hau kalkulatu behar dugu, 0,675 berdin, x-ken 163 zati 7. Eta orduan x-ak emango digu momentu bat, hortik daukat, 167,725. Orduan jarriko dugu hau, balio hau hemen ere bai, 167,725, eta erantzuna emango dugu. Neurri batetik besterako aldaketa zehazten duten altuerak dira, 158,275, 163 eta 167,725. Eta bukatuta, egongo litzateke.